Gaurko bideoan paleolitoko arteari buruz hitz egingo dugu. Gizakiek egindako lehen artelanak goi paleolito garaikoak dira. Garai honetan sortutako artelanak bi multzo nagusitan banatzen dira. Lehenengoa, arte higigarria. Hezurretan, adarretan edo harri zapaletan egindako irudiak dira. Zintzilikarioak, Benusak eta bar. Bigarrenik, labar-artea. Kobazuloetako hormetan margotutako irudiak dira. Gehienetan, animaliak dira. Arte higigarriak garrantzia badu ere, labar-artea azaltzen hasiko gara. Orain arteko ikerketen arabera, inguru nagusi batean kontzentratzen da paleolitoko labar-artea. Penintsula Iberiarraren iparraldean eta Frantziako erdialde eta hegoaldean. Aurkitutakoen 85% osatzen dute hauek. Italiako hegoaldean eta Penintsula Iberiarraren hegoaldean ere badira margotutako kubak. Baita Ipar Afrikan ere. Labar-artea. Gizakiek orain dela 35.000 urte inguru egin zituzten lehen artelanak. Hauek gehienetan leizezuloko sarreratik urrutiratua aurkitzen dira. Batzuetan iristeko leku ezkutuetan. Ikertzaile batzuek santutegiak direla pentsatu izan dute. Magia ukitua zutela, animaliak errezago ernalduko edo errezago ehizatuko zituztelakoan. Paleolitoko gizakiek ez zituzten paisaiak landare edo zuhaitzak marraztu, animaliak baizik. Arte paleolitoan, animaliak perfilez margoztuta dira gehien agertzen den gaia. Animalien artean, gehien agertzen direnak zaldiak eta bisonteak dira. Gutxiago agertzen dira oreinak, zezenak, mamutak eta ahuntzak. Are arraragoak dira hartzak eta elur oreinak. Bigarren gai nagusia, zeinuak edo sinbolo eskematikoak dira. Hauen interpretazioa oso zaila da. Batzuk konplexuak dira, beste batzuk sinpleagoak. Aluen irudiak ugariak dira. Batzuk emakumearen gorputzarekin batera, beste batzuk gorputzik gabe agertzen dira. Eskuen irudiak azaltzeko beste gai da. Nolabait, lehenengo artistaien benetako arrasto zuzena dira. Esku positiboak eta negatiboak daude. Esku positiboa, eskua pinturaz estali eta horman presionatuz lortzen da. Esku negatiboak berriz, garai honetan arrunta ez den teknika batez eginak dira. Eskua horman jarri eta bere gainera ahoz edo zer batana batez pintura putz eginez lortzen dira. Eskuen irudiak koba gutxitan daude. Adibide nagusia Gargasen koba da. 200 esku baino gehiago daude. Esku gehienak ezkerrak dira. Asko eta asko emakumeenak eta aurrenak dira. Gainera, asko ez daude osorik. Behatz batzuei zaltiak falta zaizkie. Beltza eta gorria dira pintura hauetan gehien erabiltzen diren koloreak, baita okrea ere. Ez da aurkitu urdin edo berderik. Kolore ezberdinak tornu ezberdinetako lur edo mineralak nahastuz lortzen ziren. Honi, animalia koipea gehitzen zitzaion, eta noizbait beste elementu organiko batzuk, intsektuak normalean. Pintura, pintzelaz aplikatzen zen, baita tanpoiak, espatulak edo behatzak erabiliz. Gure arbasoek
Grabatuak egin zituzten arroken eta animalia hezurren gainean. Oso harri zorrotzen puntarekin egiten zituzten. Grabatu batzuk pintura arrastoak dituzte. Arte paleolitikoan ez dago neurri handiko eskulturarik. Harrizko, bolizko edo hezurrezko eskultura txikiak egin zituzten. Duela 29.000 urte lehenengo arte egigarria agertu zen. Venus deituz diren emakume irudi txikiak, emankortasunaren sinbolo gisa interpretatu direnak. Iruditxo hauek ia Europa osoan aurkitu dira. Oso sexu organo garatuak dituzte. Esanahiari buruz hainbat teoria daude. Batzuen ustez, edertasuna ereduak ziren. Batzuentzat, amalurra jainkosa irudikatzen zuten. Tamaina txikikoak zirenez, amuletuak zirela ere esan omen da. Gehienak eskultura borobilak dira, boliz, hezurrez edo harrez eginak. Ezaugarri nagusia, organo sexualak nabarmenduta izatea da. Arte egigarriaren artean, beste objektu batzuk aurki ditzakegu ere. Hezurrez eginak daude. Isturitzeko altxor egigarria Europa mailan ospetsuenetariko bat da. Aztarnategi honek oso kultur maila garrantzitsuzkoen segidak ditu. Musterien zemaietatik Erromatar Erdi Arora bitartekoak eta baita berandugokoak ere. Tabla honetan, labar artearen ezberdintasunak bereizten ditugu. Alde batetik, paleolitoko artearen ezaugarriak ditugu. Goi paleolitokoa dela, Kantauriar itsasoaren kostaldean aurkitzen dela, Kobazuloetako barrualdean kokatuta dagoela, pintura polikromoak kolorean hitzekoak direla, tamaina handikoak gehienetan, eta animalien irudiak adierazten zituztela. Agertzen dira. Eta, bestaldetik, neolitoko labarartearen ezaugarriak adierazten da. Honetaz, beste bideo batean hitz egingo dugu.